Egunon ongi etorri magazinera, gaur asteartea apirilaren 12an bi elkarrizketa izanen ditugu. Lehenik eta behin Eider Garderekin egonen gara 03 plataformatik deitu duten greba deialdiaren arira. Eta gero David Ordozurdiengo alkaterekin egonen gara, alkate ezberdinek deitu baitute tren sozial eta publiko berri baten alde. Beraz, ongi etorri magazinera eta hasiko gara betiko edukiak ikusten. Az gaitezen lehenik eta behin efemerideak ikusten. Apirilaren 12 ere zen, baina 75. urtean, Seneka erromatar filosofoa Erroman hil zen, bere buruaz beste egitera kondenatu eta gero. Urtean dana bat beranduago, baina apirilaren 12an ere 1857an Carlos Espinosa de los Monteros Nafar generala eta Baltierrako markesa jaio zen. 1903an Jan Tinbergen herberetar ekonomilari eta estatistikaria eta 1969ko ekonomiako Nobel saria jaio zen. 1961an Yurin Gagarin kosmonauta sovietarra espazioan ibili zen lehen gizakia izan zen, Kazakstanen dagoen Baikonur kosmodromotik orbitaratu zutenean. Eta apirilaren 12an ere, 2010an, Euskaldunon egunkaria absolbitu zuten. Joan Mari Torreladai, Iñaki Uria, Txema Auzmendi, Martxelo Otamendi eta Xabier Oleaga Euskaldunon egunkariaren itxieraren kasuko auzipetuak zigorrik gabe utzi zituen Espainiako Auzitegi Nazionalak. Orain, lerroburuak. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur apirilaren 12 da, astearte hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Nafarroak 176 milioi inbertituko ditu Belate eta Almandozko tuneletan. Europako ordezkaritza bat Nafarroan izan da ekonomia digitalaren arloko jardunbide egokiak ezagutzeko helburuarekin. 22 milioi euroko inbertsio eginez lanbide heziketako zentro bakarra eraikiko da Oronozen. Lanen lizitazio hilabete bukaerarako ateratzea aurreikusten da. Eskualdeko osasun zentrotan 7 mediku berri hasiko direla iragarri du Nafarroko gobernuak. EH Bilduk aberri eguna apirilaren 17an Iruñan egingo den manifestazio nazional batekin ospatuko du. Baztango kortariko 2 gazta finalisten artean sailkatu izan dire Madrilen ospatu den gourmet kesos lehiaketan. Tabernak eta jatetxeak behartuta daude bezero guztiei iturriko ura doan eskaintzeran. Iruñeko udalak finko bihurtuko ditu, subrogatu zenean kontratu mugagabea zuten etxez-etxeko arreta zerbitzuko eta aurre eskoletako langileak. Iruñeko udalak Buztintxuriko udal kiroldegi berriaren obren lizitazio onartu du 8,2 milioi euroko aurrekontuarekin. Iruña berriz ere San Ferminetarako eta hiriko beste jai eta ospakizunetarako berrerabil daitezken edalontzien logistika eta garbiketa sistema integralen alde egingo du. Ernai Ezker Abertzaleko gazte antolakundeak gazte martxa antolatu du Aste Santurako. Aste Zainduko egunetan bisita gidatuak eskainiko dira Lesakan. Bisita gidatuak aire zabaleko jolasak, kirola edo dastaketak Aste Zaindu honetan Iruñak hiriko erakargarritasunak ezagutzeko eskaintzen dituen dozenaka jardueren artean. Rubens ikuslengana hurbildu da Nafarroko jaurikiko 7 tapiz flandestarrekin. Agendara pasako gara orain. Gaur 2022ko erlijio musikako jaialdia izanen da, Lacrimae Rerum ikustaldiarekin. Erromatar poetaren Eneidako lehenengo liburutik dator, Virgiliotik, eta honela itzul daiteke, malkoak daude gauzen bihotzetan. Gaur ere, Sanduzelaiko Zibiboxen, zinemako emakume heroiak zikloaren baitan, Malena es un nombre de tango filma emango da 6etan. Eta baita 6etan ere, ibilaldia Elortz ibaian barna.
Azaltzen denez, Elortz ibaia da Iruñako udalerrian dugun bitxi ezezagunetako bat. Irteera honetan ezagutuko ditugu ibai parkeko ekosistema gordetzen dituen isilpeko batzuk, hala nola Elortz ibaiaren igarobide ekologikoa edo alderantzizko ibaia. Asteazkenean 13an Bastardixen kontzertua Zentral Kafe Antzokian, arratsaldeko 8etan. Bastardixek Deun Groove Studion Berriozarren grabatu du Amestutako Lurraldea lana 2020an eta 2021an Josu Erbiti soinu teknikariaren gitaritzapean. Ziudadelako mistoen eraikinak Sastraka Maleza, Peio Lizarralde, Jose Ignacio Agorreta, Imanol Ubeda eta Imanol Royoren erakusketa hartzen du. 2022ko martxoaren 18tik maiatzaren batera. Erakusketa proiektuak Erein editorialaren kolaborazioa izan du. Bere argitalpen proiektua liburuaren argitalpenarekin batera agertu zuen. Egunkarien azaletan zer agertu da gaur? Diario de Noticiasekin hasiko gara. Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak finkotzat jotzen ditu lanpostu publikoetan urteak dituzten bitarteko langileak. Horixe nabarmendu dute Lerroburu Nagusian. Azaltzen denez, lan arloko salak ebatzi egiten du udal lazerotako langile batek aurkeztutako demanda. Epaiak adierazten du administrazioetako 100 langilek plazarik gabeko LEP bat onartu dutela eta denbora luzea daramatela beren lanpostuetan. Argazkian, Peña Bigarrena, Artola, Dario Laso, Rezusta eta Jaka, Altuna 3. atzetik dabiltza, zeinak titulua defendatuko duen. Beste lerroburu batean, Mañuekok boxekin ituna aldarrikatu du eta bere eskakizunetara makurtu da. Diario de Navarrara pasako gara orain. Lerroburu Nagusian, Nafarroan dieselezkoak baino autoelektriko gehiago saltzen dira lehen aldiz. Martxoan 67 bateriazkoak matrikulatu ziren eta 60 gasoleozkoak. Argazkian, Nafarroako artxiboko erakusketako lehen bisitarietako batek Elizaren garaipena tapiza ikusi du. Lerroburuan, Ruben Sen Tapiz Nafarrak, beste berri batzuetan honakoak nabarmendu dituzte Diario de Navarran. Lege nazional batek dio zabortasa igo egingo dela datorren urtean. Teilaturik gabeko gizon bat jipoitu dute Iruñako eliza bateko atean. Eta azkenik, Iruñeko udalak finko bihurtuko ditu 200 langile. Goazen gara egunkariarekin. Lerroburu Nagusian, Macron-Le Pen duelua ultraeskuina handituarekin berrargitaratzen da. Azaltzen denez, 2017ko aurrez aurrekoa errepikatzen da, baina beste testuinguru batean. Goraldi ikaragarria bizi duen ultraeskuinarekin eta ezker suntsituarekin, Melanchon efektua gora bera. Ipar Euskal Herrian bigarren izan da Melanchon hala ere. Heriotza baten berriare, laneko ezbeharra, langile bat hilda istripu ez traumatiko batean Ignemat da Zerrudon. Honako berriare nabarmendu du Garak, delitua ez bada eta ziur aski ez da deliktua izango, esan zuen atzo Josu Erkoreka Lakuako segurtasun sailburuak, ernaik ertzaintzari buruz fiskaltzara eraman zuen kanpainari erreferentzia eginez, gorrote delitua ote zen ikusteko. Beste lerroburu batean Ukraina. Errusiak Suezia eta Finlandiari arreta deitu die NATOko haien sarreraren harira. Finlandia eta Sueziako parlamentuek NATOn sartzeko eztabaida jalgi dute eta kalera. Eta berrian ze berri gaurkoan, argazki handi batean Macron ageri da. Eta lerroburuan Macronek amaitutzat jo du eskuin muturra baztertzeko kontsentsua. Frantziako presidenteak uste du ezin duela jardun fronte errepublikanoa existituko balitz bezala. Le Penek Macronen aurkako haserrea baliatu nahi du bozen bigarren itzuliari agintaldiaren inguruko erreferendum itxura emateko. Bertze lerroburu handi batean, Cabezudoren aurkako progra sendoengatik bikoiztu da fiskaltzaren zigor eskaera. Eta berri gehiago ere azalean.
Jaurlaritzak 115 gorroto delitu gehiago bildu ditu 2021. Eta Ukrainaren arabera, Errusiak laster hasiko du Donbass bereganatzeko erasoaldia. Eta azkenik betiko moduan Euskal Herria irratia. Berri nagusian, aho bateko sostengua aurre eskoletako grebari. 03 plataformak lanuztea proposatu du maiatzaren 2. Nafarroa Garaia osoko 34 aurre eskoletan bozketa egin zuten atzo, eta guztietan emaitza huelgaren aldekoa izan da. Diario de Noticias egunkarian argitaratu dutenez. Nafarroa Garaian 103 aurre eskola publiko daude, guztira 52 bozkatu behar dute greba proposamena, eta emaitzak datozen egunetan ezagutuko ditugu. Beste berri batean, Urmarka liburua aurkeztuko du gaur Ricardo Arregi Katakraken. Azkenik, Iruñeko Eliza bateko atean zegoen pertsona etxegabe bat jipoitu dute. Iruñeko udaltzaingoak jakinarazi duenez, hainbat lagunek jo zuten Nafarroako hiriburuko eliza batean aitzinean zegoen pertsona, eta gertakariak ikertzen ari dira. Gainera, asteburuan udal patruilek beste 5 aldiz esku hartu behar izan dute Iruñean erasoak edo borrokak izan direlako. Movistarrek pertsonen bizitza hobetu nahi du. Izan ere, orain, gigabaterainoko zuntza, datu infinituak, eta Movistar Gay futbola izateaz gain, smartphone bat eta Netflix 3 hilabetez izan ditzakezu opari gisa. Hori guztia 125ko deskontuarekin, 4 hilabetez fusion selekzionera pasatzen bazara. Pasa Movistarrera eta ikusi nola bizitza den apur bat hobea. Eguraldia ikus dezagun. Gaur temperatura jaitsi egingo da eta eguraldia apur bat nahasiagoa izango da. Hego ekialdeko haizearekin jarraituko dugu, baina egunak aurrera egin ahala indarra galduko du. Kostaldean haizeak ipar ekialdera egin dezake arratsaldean. Hodeiguneak eta urdinguneak tartekatuko dira zeruan eta zaparrada trumoitsu batzuk bota ditzake. Bereziki goizeko lehen orduetan eta arratsalde erditik aurrera. Eguerdi inguruko orduetan ia ez du euririk egingo. Temperatura maksimoak 18 eta 17 gradu ingurukoak izango dira Mediterraneo isurialdean eta 20 gradu ingurukoak Kantauri isurialdean. Asteazkenean apur bat gehiago freskatuko du. Giro aldakorra izango dugu. Tarte batzuetan urdingune zabalak ikusiko ditugu, beste batzuetan hodeiguneak eta zaparrada batzuk ere bota ditzake han-hemenka. Haizea suabe ibiliko da, ipar ikutuarekin. Arratsaldean indartu egingo da. Temperatura maksimoak hegoaldean 18 gradukoak izango dira eta iparraldean pixkana bat altuagoak. Eta gaur goizean erran bezala, Eider Garderekin gaude, beraz 03 plataformako kidea da, eta Arbizuko eskolan hezitzaile ere bai, beraz, egunon, Eider, mil esker etortzeagatik. Baixo, egunon, eskerrik asko zuei. Erran bezala, solastuko gara, 03 sektore horretako langileek azken aldian egin dituzten mobilizazioen kontu, eta zehazki atzo hartu zenuten erabaki, garrantzitsu baten arira. Hortik hasiko gara, Eider, zer erabaki zen atzo? Greba baten kontu? Bueno, hilabeteak daramatzagu Nafarroa mailan mobilizatzen, egia da, hasieran gutxiago ginela, mobilizazioen kalendarizazioa aurrera junala eta hainbat batzar ospatuta gero eta gehiago izan garela, hasieratik mahaigaineratu dugu negoziaketa mahai bat nahi genuela, 03 ordenatzeko, gure baldintzetaz hitz egiteko, aurrek eskoletan bizi dituzten baldintzetaz hitz egiteko, eta 03ari eragiten dien hainbeste gauzetaz hitz egiteko, ez? Eta mahai hori sortu ezean, greba planteatzen genuela, ez? Egia da, uste dugula ez gaituztela orain arte serio hartu,
baina gero eta gehiago garela demostratu dugu, ez? Eta, plataformak bai apustu arriskutsua egin du grebaren asuntoarekin, gure lan baldintzak direla eta ez dalako erraza langileei animatzea greba mugagabe bat egitera. Ez da egun bateko greba, nolabait erraza litzatekeena, eta horrelako ondorio handirik ekarri ez dezakena, baizik eta, edo aurreskolak ixten dira, edo hau ez da aldatuko, ez. Hortaz, guretzako apustu potente bat izan zen, hasieran ez zegoen hainbeste indar, eta, atzokoa izan zen guretzako, indar neurketa bat berez, ez? Batzarretan, mobilizazioetan, hezitzaile asko parte hartzen zuten, langile asko, garbitzaile asko, familia asko, baina ez genekien indarra genuen horrelako zerbait antolatzeko, ez? Eta, atzo, postekoa izan zen aurreskolen parte hartzea. Orain arte ditugun datuetan, 34 aurreskoletan egin ziren bozketak atzo, eta 34etan baiezkoa atera zen greba mugagabeari. Bete-beteko segizioa, beraz. Hori da, oso pozik gaude erantzunarekin, ez? Nolabait ikusten dugu kriston babesa dagoela 03ko komunitatearen inguruko gure borroka horretan, ez? Eta zehazki, Eider deitzen duzuen maiatzaren 2tik aurrera, greba mugagabea, negoziazio mai hori lortu arte, edo zuen aldarrikapen batzuei kasu egin arte, ezta? Hori da, bai, etengabeari gara aldarrikapenen inguruan hizketan. Plataformak historikoki baditu hainbat aldarrikapen, dekalogo bat daukagu, baina, egia da, Nafarroako egoera desegituratua edo Nafarroako 03aren kudeaketa eredu maltzur honen harira, oso zaila izan zaigula beti gure arteko adostasunetara iristea, ez? Nolabait sistemak ez du ahalbidetzen sektore bezala funtzionatzera. Erran nahi duzu, ezberdintasunak daudelako leku aldetik, landa eremua hiria eta bat. Hori da, Erribera eta Iparraren artean, Erriberan dauden aurreskola kopurua eta Iparraldean dauzkagunak ez dute zer ikusirik, 03aren maltzurkeria honen beste ondorietako bat da, ez? Hortaz, aldarrikapen nagusiak edo plataformak historikoki defendatu dituen aldarrikapen horiek alde batera utzi eta elkartzen gintuen horretara fokalizatu ginen plataforma bezala, ez? Eta kasu honetan, bai iritsi ginela adostasunetara ratioak gehiegizkoak direla eta langileen lan baldintzak oso kaskarrak direla. Horretara iritsi ginen. Hortaz, hortik abiatu genuen gure aldarrikapen mobilizazio guzti hauek, eta horretan jarraitzen dugu, ez? Ez dugu albo batera uzten 03aren doakotasuna, ze, politikoki horrelako keinuak egiten dira doakotasunerantzko bide horretan, baina plataformak zintzo uste du hezkuntza zikloa bagara, doakoa, publikoa, unibertsala izan beharko ginatekeela, eta ez errenta batzuk ordaindu behar izatea edo ez, udal batzuk doakotasuna ezarri, beste batzuk ez, nolabait horrelako segregazioa sortzen ari da Nafarroan gai honekin, hortaz, uste dugu beretako apustu politiko bat egin beharko litzatekeela doakotasunaren inguruan ere. Prekarietatea izan da, ibili duzuen hitz horietako bat, ez? Hor sartu nahiko nuke Eider, zergatik erraten duzue egoera prekarioa dela, entzuna izan da, adibidez, alderatuta, EAEko 03 zikloko egoerarekin, hemen askoz ere prekarioagoa dela, nola dago kontua? Berez bi erkidegoetako araudia hartuta, dekretuak hartuta, ratioa adibidez berdina da, ez? Paperean. Baina gero praktikan, EAE badute batzorgo egitura hori, eta praktikan guk hezitzaile bat dugun heinean, beraiek bat erdi dute. Praktikan. Hortaz, hor lankarga ez da berdina, ez? Hortik abiatuta ez da berdina. Giza baliabideak asko handiagoak dira EAEn, eta berez, gureak oso bajuak dira. Ezin dugu hau gehiago hartu gure taldeetan, ze maksimoetan mugitzen gara urtero, ez? Hori albo batetik, bestetik, nola finantziatzen dan 03a Nafarroan, ez? EAEn nolabait, EAEn Katalunian, beste erkidego batzuetan, hezkuntza aitortza egiten zaie eta horren baitan ordaintzen dira soldatak. Eta gurean, naiz eta legeak hezkuntza aitortza hori egiten digun, praktikan mileuristak gara, ez? Mileuristak gara,
Eta ez da kasualidadea, zaintzaz, hezkuntzaz arduratzen den sektorea izan da, feminizatua egotea, eta horrelako prekarietatea jasan behar izatea, ez? Ez da kasualidadea guzti hau, ez? Hortaz, aldarrikatzen dugu aitortza hori. Zer gertatzen da finantziaketa moduloekin. Gure soldatak ezartzen dira finantziaketa moduloen baitan. Finantziaketa modulo hauek hezkuntza departamentuak ezartzen ditu, udalekin sinatzen dituen hitzarmenen bidez. Udalek, erreferentzia bezala hartzen dute hezkuntza departamentuak ezartzen dituen soldata taulak. Eta normalean udalek ezartzen dute hori, dela minimoa. Egia da, udal askok ezin dutela jasan ekonomikoki igoera bat, eta hortan gaude, gu beti gaude limboan. Gu beti gaude maksimoetan lanean, minimoa kobratzen, ez? Nolabait ez zaigu aitortza bat egiten. Gure aldarria, prekaritate horren inguruan da, igo behar direla finantziaketa moduloak. Hau da, hezkuntza departamentuak elikatu beharko du diru gehiagorekin 0,3a, udalei errekurtso baliabide ekonomiko gehiago iritsi daitezen gure baldintzak hobetu ahal izateko. Eta hori horrela da. Eta duintasunaz ari garenean, gogorra da horrela esatea komunikabideetan, baina zuek uste duzue duina dela langile bat hau txikien komunetan pixa egin behar izatea. Ezin duelako taldea bakarrik utzi, hori ez da duina. Eta gerora entzutea hezkuntza kontseilaria esaten Nafarroako 0,3a kalitate estandarretan dagoela. Ezinezkoa da. Ez dute ezagutzen zertaz ari diren hizketan. Eta hor doa gure duintasunaren eskaera hori. Beraz, hori ez da, ratioak, soldatak, baldintzak, horri ikusten duzu, aipatu duzu, gainera, ez dela kasualidadea, ez? Sektore feminizatu bat izatea, hezkuntzarena, nola eragiten du honek? Pentsatzen dut, egin batean gertatzen dela, lehenik eta behin ez direla baloratzen, ez? Invisibilizatutako lanak direla, eta ez dire balioan jartzen. Hori da. Kuriosoa da, ez pandemian zenolako indarra hartu zuen politikoki zaintza hitzak, baina gerora ahaztu egin zaileia, ez? Ze importantea da, zerbitzu esentzialak gara, zaintzetara dedikatzen garenak, ze gu zinez uste dugu hezkuntza zaintza hasten dela. Gure haurrak oso txikiak dira, eta hezkuntza zikloa izanik, gure hezkuntza jardutea zaintzatik abiatzen da, ez? Hor ezartzen dira gure oinarri pedagogikoak. Ez da kasualidadea, hori argi dago, eta egia da gure sektorea oso bokazionala izan dela, emakume sektorea izan da, horrelako implikazio emozionala dakarren zerbait da, guretzako gure lana bokazionala da ere, kuriosoa da, baina jardun osoan lan egiten egon da, pobreak gara. Eta gure bikote edo beste diru sarreren menpe gaude ekonomikoki bizirauteko, ez? Eta hori errealitate bat da. Hori gaur egun errealitate bat da, ez? Ez gara gure autonomia erabat baldintzatuta dago, baldintza direla eta, ez? Eta hori jardun osoan lanean egon da, astean 40 ordu lanean egon da, pobreak gara, eta nola liteke hori, ez? Horrela izatea, zinez uste dugu ez dela kasualidadea. Eta emakumeak garela. Eta, nola baitor ere gu enpoderatu behar gara, ez? Utzi behar dugu alde batera, bokazionala den hori, eta eskubideak aldarrikatzen hasi behar gara. Eta nik uste dut, aserrea ere hortik abiatzen dela pixkat, ez? Beti isilpean, haurren eta familien hobe beharrez, udalekin harreman ona mantentzea arren, baina gu pagano beti. Gu pagano beti, orduan, nik uste dut esnatu egin garela, pasala garaia, jende asko ginen plataforman urtetan ja esnatuta dela, baina nolabait behar zala sektorea edo kolektiboa esnaraztea, ez? Eta nik uste dut lortu dugula, lortzen ari garela, eta, bada garaia ere fokoa guregan jartzea, ez bakarrik zerbitzua eskaintzen zaien horien ganez. Pentsatzen dut, gertatuko dela, ez? Hezkuntzan, 0tik hasita unibertsitatera arteko ziklo horretan, hezkuntza ziklo horretan gertatuko dela, ez? Feminizatutik maskulinizatuetarako bidaia bat, ez, gertatzen dela, ez, hor sektore feminizatuen kontua. Bertze hezkuntza zikloekin alderatuta, nola dago 0,3aren egoera? Erran nahi dut, pentsatzen dut, ez, bertze zikloak baino prekarioagoa dela. Bai, hortaz etxago dudarik. Gainera uste dut, hezkuntza departamentuak
0,3 bideratzen dion hezkuntza osoaren aurretu kontuko 1% ez gara iristen. Jebia da. Horrela ikusita, hezkuntza bideratzen duen dirua oso txikia da. Zer gertatzen da egoera honetan? Hezkuntzak leporatzen diela udalei ardura. Beraiek nolabait zerbitzu honetan ekonomikoki laguntzen dutela. Eta hori da, azken aldean entzuten ari garen mezua eta pena handia ematen du. Ze benetan uste dute, beraiek bakarrik erikatzen dutela ekonomikoki parte bat 0,3az. Hori jendartaratu nahi duten mezu bat da, baina argi dago, gure egutegia hezkuntzak ezartzen duela, gure erratioak hezkuntzak ezartzen dituela, gure matrikula prozedura hezkuntzak ezartzen dituela, familiek ordaindu beharreko tarifak hezkuntzak ezartzen dituela, eta hori argi dago. Arautzen gaituena hezkuntza da. Titulartasuna, udal titulartasuna da, baina berez, gaur egun udalak eskulotuta daude, hainbat egoera, eta ezin dutelako erabaki ezer, ezpada modulotik gain hartu nahi duten gastu hori asumitzea. Hori da, ematen diten eskumen bakarra. Hau, antolatu behar da, serio hartu behar gaituzte, eta, egia da, entzun izan ditugu ere, eske, zuek behar duzu hezkuntza aitortza, politikariek esan da, Eta guk erantzun diogu, eske 2007ko dekretuak ematen digu ja hezkuntza aitortza, berandu zabiltzate hezkuntza aitortza emateko 0,3ari. Ez dute ez da sinisten beraiek onartzen dituzten araudiak. Orduan, gure aldarria hor jarraitzen du etengabe, plataformak uste du 0,3ako beste kudeaketa eredu bat egon beharko litzatekeela Nafarroan, gutxienez bateratua. Ze gaur egun Nafarroan, segun eta ze aurre eskolatan egiten duzun lan, soldata bat edo beste duzu, paga extra kobratzen dituzu edo ez, aintzintasunarako eskubidea duzu edo ez, egutegi bat duzu edo ez, lan ordu batzuk dituzu edo beste batzuk, hortaz, ordenatu beharra dago. Hau, ordenatu beharra dago. Eta horretarako, eske gure interpelazioa Nafar gobernuari dagokio, udalak, atzo izan ginen udal eta kontzert konfederazioarekin bilduta, eta, ikusten dugu ere beraiek zegoeretan dauden, ez? Eta nolabait, Nafar gobernua arautzen ari da udal zerbitzu bat. Baina udalek praktikamente ez dute ahotsik hortan, eske kaotikoa da. Kaotikoa da eta hau ordenatu beharrean gaude. Eta hori da guk nahi duguna. Plataformak eskatzen duena da, hau guztia ordenatzeko mahai bat, aldarrikapenen inguruan hitz egiteko, zerbitzuaren hobekuntzaz hitz egiteko, eta ez dute nahi, ezezkoa borobila eman digute. Hortaz, eske greba besterik ez daukagu beste aukerarik. Beraz, ikusten duzuena da, pixket borroka administratibo moduko bat egiten dela, baloia pasatzen batak besteari, eta kontua dela azkenean kargu ez egitea kontuaz. Ez dakit Eider, zuek, ez dakit bertze herrialdetan egoera horrelakoa den, ziklo hau hain gutxi baloratzen den, ez dakit baduzuen zuek eredurik bertze eremuetan, bertze herrialdetan, proposatzeko. Hau da, guk bilatzen duguna, guk proposatzen dugun eredu mota. Guk ez dugu eredurik proposatzen, berez Europak badauka haurtzaroaren defentsarako komisio bat, non ezarri den 0,3 zerbitzuak kalitatezkoa izan daitezen, guk egun dugunaren ratioen erdia izan beharko genukela. Ez da broma, erdia. Nik uste dut politikoki gure lanaren aitortza ez dela egingo horrelako baldintzetan lanean gaituzten bitartean. Nolabait, ratioen jaitsiera ezartzeak hobetzen du lan baldintzak, ze langileen estres maila oso handia da eta pandemian asko gehiago areagotu da, hobetuko litzateke. Ez gara bakarrik soldatetaz ari, lan baldintzetaz ari gara, bakarrik Europako gomendioak aplikatuta, asko hobetuko genuke. Kuriosoa da, Frantzia, Portugal, guk baino askoz ratio hobeak dituzte. Nahi dugunerako Finlandiara begira jartzen gara. Pantailen edo digitalizazioaren txertatzen hezkuntzan, Finlandiari begira eta horrelako herrialdetara begira jartzen gara, baina nahizu, Europako ratioetan, Espainian, Estatu Espainolean, Europako altuenak ditugu. Eta hori errealitate bat da, hori ikusi daiteke Europako komisio horretan. Hortaz,
gu hor dugu, ikusten dugu, plataforma ez da bakarrik langileen aldarrikapenak jasotzen dituen plataforma bat, ez? Plataforma da 0-3 zikloaren defentsarako plataforma bat, hau da, guk ere aurren eskubideei ahotsa jartzen diegu, eta hor dago, haurtzaroaren, nazio batuen deklarazioa, eta horrelako dokumentuak, nolabait, araudiak ezartzerakoan oso polit geratzen direnak, baina gerora aplikatzen ez direnak. Eta gu horretarako gaude ere, bai, ez aldarrikatzeko, ze bizi baldintzatan dauden 8 ditiko ezitzaile bakarrarekin 8 orduz, ez? Irudika ezazue, 8 seme alaba adin berekoak izango bagenitu, ez? Bikiak 8 biki. Zortzikiak, ez dakit nola izango zen, berez, ez? Imaginatu zortzikiak izatea. Izaten dugu, eta... Ez? Hori erletate bada, eta aitortza hori ezin dugu inok ukatu. Gure lanaren zailtasuna, ez gara iristen. Aurrek egon daitezken baldintza, aurrak egoten diren baldintzak asko hobetu daitezke, eta gerora, ez dugu lertzen nola politikokin ez da autu hau egiten, lehenik eta 0-3 prebentzio ziklo oso potentea izan daitekelako lehenik eta ekonomikoki elikatzen bada eta baliabideekin elikatzen bada. Pausu hori emateak eragin dezake gerora beste zikloetan, beste hezkuntza zikloetan dirutza bat aurreztea zailtasun horiei aurre egiteko, ez? Bideratzen diren baliabide horietan. Ez dute ikusten berez 0-3an inbertitzean etorkizunerako gastu aurrezki potente badala. Claro, dire, aur baten garai garrantzitsuenetako bat, justo adin hori da, ez? Garapenean adibidez. Garapenean, bai, nolabait oinarri guztiak ezartzen diren 3 urteak dira. Hizkuntza mailan, emozio mailan, komunikazio mailan, mugimendu mailan, ez? Osea, garapen alor guztiak oinarria sendotzen dute 0-3an, ez? Gerora, beste hezkuntza zikloetan, egin daiteken interbentzioa ez da hemen egin daitekena. Baina egia da, hezkuntza ziklo guztietan baliabide gutxiena dituen zikloa gara, eta hori horrela da. Gutxietxiena, soldata prekarioan dituena, lanordu gehien lan egiten ditugunak, eta hori beti, maksimoetan mugitzen garen kolektiboa gara, ez? Edo zikloa, hezkuntza zikloa gara, eta hori realitatea da. Beraz, nahi gainean jartzen duzuena da, prekarietate hori ez dela bakarrik langileen baldintzetan ematen, baizik eta aurrei, ez, ematen altzaien arreta horretan, beraz pentsatzen dut gurasoak ere bai, zuekin mobilizatu izin direla, ados jarri izin direla zuekin. Galdetu nahi nizun, Jimenoren azkeneko deklarazio horien inguruan, kontseilariak errandu, 0-3 sektore ziklo hortako mobilizazio hauetan gezurran dana bat erran direla, eta berak promes egin du, hurrengo urtean 20.000 eurotik beherako errentek doakoa izango dutela hezkuntzarako sarbidea. Ze sinesgarritasun du honek eta ze epai egiten duzu Jimenoren deklarazioen inguruan? Bueno, eskeritzea momentu bat ez garela ibili behar Jimenoren adierazpenei erantzuten, lehenik eta ez badugu gure burua mehatxatuta ikusten. Guk salatu egin genuen 2 urteko gelen sorrerarena, orain badirudi guk asmatu dugula zerbait, baina, parlamentuko webgunean urtarrilaren 27ko plenoan grabatuta dago eta bere hitzetan esaten du 2 urteko gelena, hortaz gu ez dugu ezer asmatu, hori horrela da. Planteatzen ari dira ziklo osoa bigarren zikloko eta lehen hezkuntzako ikastetxetara eramatea, eta nolabait plataforma horren kontra agertuko da beti. Zergatik? Nafarroan 0-3 buru asko du monstruoa da. Nafar gobernukoak, udal kudeaketa zuzenekoak, udal titulartasun kudeaketa pribatukoak, etc. Eta bat luze bat. Buru asko duen monstrua gara. Eta Nafar gobernuari okurritzen zaion gauza bakarra da buru gehiago gehitzea ekuazio honi ez dauka zentzurik. Hau ordenatu behar da eta buru bakarreko mole bat izan beharko luke 0-3a, ez? Orduan, 0-3a erasotzen duen guztiari kontra egingo diogu. Hori horrela da. Ziklo honen arautzea eta antolatzeari kontra egiten dion guztiari guk aurre egingo diogu, ez? Jimeno jaunak esan, Txibite Andereak esan edo esaten duenak esan.
Doakotasunarena, goxoki bat da, ze praktikan badakigu familia askok ez dutela doakotasuna izango. Zergatik, 0-3 erabiltzen duten familia gehienek, aitak eta amak edo aitak eta aitak egiten dutelan. Hau da, beharrezkoa dute zerbitzua lanera joan behar dutelako. Ez da, etxean dagoen famili bat aurra zaindu dezakena. Hortaz, biak lanean badaude, edo guraso bakarra edo ama bakarra izan da, bera lanean badago, 20.000 euroko diru sarrerak izatea, ez da inkomplikatua. Hortaz, beste globo sonda bada, ari dira saltzen, badirudi datorren urtean doakoak izango direla aurreskolak, egia da aurrera pausuak ematen ari dira doakotasunarekin, baina errealitatean ez du eragingo familia askori, ez? Azkenean biak lanean egonda naiz eta soldata normal bat izan, praktikamente gehienkoa ordaintzea egokitzen zaie familiei, ez? Hortaz, hor beste aldarri bat plataformarena, ez? Guk doakotasunaren aldekoak gara, ez doakotasunerantzko bidea ezartzearen aldekoak. Zerbitzu publikoa, hezkuntza publikoa izan da, unibertsala eta doakoa izan beharko luke, ziklo osoa. Berdin dio zenolako diru sarrerak egon. Doakoa izan beharko luke hezkuntza ziklo publiko bat delako, beste ziklo guztiak bezala. Gerora beti erasotzen gaituzte, baina 0-3 bolondresa da, 3-6 ere bai. 3-6 bolondresa da, eta doakoa da. Inork ez du kolokan jartzen doakoa unibertsala izan beharko lukeenik bigarren zikloa, zergatik lehenengoa bai. Argi dago, agenda politikoan 0-3 jarri behar dela. Autu politiko bat egon behar duela 0-3 aldea justiko hori duela. Eta plataformak defendatzen doakotasun osoa. Zer gertatzen da Jimeno jaunaren azkeneko adierazpenekin, doakotasunerako mezu horretan badirudi doainek izango direla eta hori ez da horrela, ez da hain erraza izango doakoak izatea, familia batzuk izango dute, diru sarrera txikiak dituzten familiek izango dute doakoa, baina ez gehiengoak, gutxi gaude gehiengoak ez duela izango. Horretaz aparte, bapatean udalek ordaintzen duten moduloaren 24%ari, 85% finantzaketa extra bat eman behar dietela esan dute. Nolabait, badirudi hezkuntza departamentuak bere gain hartu behar duela 0-3ko gastu guztia, baina aipatzen ez dena da, udalek ez dutera bakarrik finantzaketaren 24% asumitzen. 50%tik oso gertu dagoela. Hau da, udalak ari dira bere gain hartzen dagokien kopuruaren bikoitza. Eta gastu hori jarraitzen du, naiz eta hezkuntzak elikatu berdintzaitze legeren bidez, elikatu aurreskola duten udalei diru gehiagorekin. Ez da iristen planteatzen ari diren diru laguntza horiekin. Hortaz, globo sondak dira badakigu gure mezua eta gure aldarriak gutxietxin egituztela, ze horretan ibili dira legegintzaldi osoan, baina gu jarraituko dugu gurean, eta eske greba, horrelako adierazpenekin grebarako bidea bakarrik ez digute ematen. Beraz, hortzen, tentuz hartzeko Jimenoren hitzak, halako deklarazio ponposoak, gero errealitatea ez baita izaten, erabatola, zuen iritziz. Erran bezala, 0-3 zikloak eta plataformak deitutako greba maiatzaren bitik aurrera, greba mugagabea. Beraz ikusiko ditugu, pentsatzen dut zapi horiak gehiagotan kalean, Eider, bakarrik bukatzeko eskatu nahi nizun, zer mezu bidaliko zenion, nafartar bati zeinak erraten duen. Ongi dago, 0-3, baina arazo gehiago ditugu. Zergatik da garrantzizkoa 0-3, mezu batean? Zergatik da garrantzizkoa 0-3. Etorkizuneko nafarrak 0-3an daudelako. Hortzen, Eider Garderen hitz ederroiekin bukatuko dugu. Mila esker handiz gaur goizean gurekin egoteagatik. Zuri ere. Pasa gaitezen Iruñerriko udaletako albisteak ikustera. Berriobeitirekin hasiko gara. Berriobeitiko udalak kanpoan egiten diren euskarazko udalekoak diruz laguntzeko deialdi bat onartu du.
Diruz lagunduko dira D ereduko ikasleentzat, ikastetxe publiko eta ikastoletan euskaraz ikasten dutenak, antolatutako euskara hutsezko udalekuetan, hau da, bizilekua den udalerritik kanpoko egonaldietan parte hartzeagatik sortutako gastuak. Jarduera murgiltze linguistikoa izateko helburuarekin bat bakarrik lagunduko dira iraupen zehatzeko kanpaldiak. Eta gaur bukatuko da La Reina de Arga esposizioa. Erakusketak proiektu artistikoarekin batera, Estefaniak egindako ikerketa lanari esker, ikuskizunaren ekoizpenan lagunduko du, funambulistaren bizitza izan zitekeen, haurtzarotik hil zen arte, bere haurtzaroa eta ibilbidea birsortzen dituen material bisualaren bidez eginen du. Kolajeak, fotomuntaiak, objektuak eta instalazio artistikoa, hainbat iturritatik bildutako dokumentazioarekin batera, artista honen imaginarioarekin konbinatzen dira. Eta Berriozarrera pasako gara. Apirilaren 14an hasiko da lur kontribuzioaren gaineko zerga ordaintzeko borondatezko epea, 2022ko lehenengo seihilekoan. Borondatezko ordainketa egiteko azken eguna 2022ko ekainaren 10ean. Berriozarko udalak Franziska Setuain izeneko bekaren deialdia publikatu du. 3.000 euroko beka. Bekaren helburua Berriozarko bilakaera historikoa aztertuko duen ikerketa bat argitaratzea da. Eta 1960 eta 21 mendeko hasiera bitarteko epean kokatuko da bereziki ikerketa. Horretarako, herriaren eraldaketan eragin zuten funtsezko gertakariak jaso beharko ditu. 300 biztanle baino ez zituen garaitik, Nafarroako 10 udalerririk jendetsuenetako bat bihurtu arteko garai horretako baliabideak. Eta Burlatan, 2022 Konkis 3 herri ekimenean izena emateko epea luzatu da lehenik eta behin. Eta gaur Burlatan ere, San Joan Batailatzailearen plazan kontzertua koralaren eskutik. 8etan izanen da eta sarrera doan lekuak bete arte. Eta Iruñean, Arantzadiko aisialdiko baratzeak esleitzeko baldintzak aldatzea aztertzen ari da hirigintzako gerentzia. Prozedura simplifikatu nahi da, lanpostu hutsak daudenean aprobetxamendua optimizatzeko. Iruñean berriz ere Sanferminetako eta hiriko beste jai eta ospakizunetarako berrerabil daitezken edalontzien logistika eta garbiketa sistema integralaren alde eginen du apostu. Edalontzi berrerabilgarriak banatu, bildu eta garbitzeko kontratua lizitatuko da, 50.000 euroko aurrekontuarekin, urtean 3 luzapen egiteko aukerarekin. Udalak Buztintxuriko udal kiroldegi berriaren obren lizitazioa onartu du 8,2 milioi euroko aurrekontuarekin. Lanak urteko azken 4 hilekoan hastea eta 14 hilabetez egitea aurre ikusten da. Eta erran bezala, bigarren elkarrizketa honetan David Orozekin gaude, bera Urdiaingo alkatea da. Egun on, David. Kaixo, egun on. Mil esker etortzeagatik. Hain zuzen ere, proposatu da tren publiko eta sozialaren inguruko plataforma bat alkalte ezberdinen eta eragile ezberdinek osatua, Nafarroakoak eta Arabakoak. Bueno, David, zeren arira dator plataforma hau, zergatik proposatzen duzue orain kontu hau? Bai, ikusi dugu beharra elkartzeko, HTren aurrean alternatiba bat proposatzeko. Badira 2022ko Madrilgo aurrekontuetan 200.000 euroko partida bat badago egungo trenbidearen trazaduaren inguruan ikerketa bat egiteko, ia moldaketa batzuk eginda,
tren benetan soziala eta publikoa egiteko aukera egongo litzateken HT-aren ereduaren aurrean edo. Beraz, proposatzen dena da HTA beharrean, bertze tren mota bat eta horretarako egitea gaur egungo errailen eta bideen moldaketa bat, ez? Hitz gutxitan. Hori da, ondo laburbildu duzu. Pentsatzen dugu HT-arena sekulan zentzua izan badu orain ez duela, inondik inora, diru xauketa ikaragarria suposatzen ari da eta suposatuko luke, are eta gehiago. Igual, ideia bat barnearazi digutena da, HT badatorrela, egina dagoela, bezala, eta gogorarazi beharko genuke, Nafarroan proiektatuko diruaren 4% besterik ez dela xautu. 96 oraindik ez da atera. Hori da. Mugimendu batzuk egon dira, baina ez da proiektu bat egina, egintzat jo beharko genukena inondik inora, ez? Eta milaka milioi euro hor gastatu beharko lituzketenak, nik uste dut momentu honetan denok ikusten ditugu beste behar batzuk, beste prioridade batzuk, ez? Gainera, HT-az, egiten den salaketa da, horrelako inbertsio batek gainera ez duela zentzurik, ez? Ez duela gero errantabilidade sozial bat eta ekonomikoa ere ez. Horien artean aipatzen da, adibidez, merkantziak garraietzeko ez duela balio. Zeren, karo, ditzetan defenditzen da, HTA ongi dago, horrela kentzen alko ditugulako, kamioia karreteratik, ez? Eta, hori klimarentzat eta guztiarentzat hobe da. Baina, horren kontrako plataformek erraten dute hori ez dela hola, ezingo zela merkantziak eraman. Dakitenek hori esate dute, inun HT-ak, inun munduan, esan nahi dut, HT-ak ez du garraiatzen merkantziarik. Aldiz, guk proposatzen dugun alternatiba honekin, bi aldeak beteko genituzke, ez? Bai merkantziak eta garraiatzea, eta bai egungo trenbidea, nik uste dut guztiok daukagula ideia gu eta gu baino zaharragokoek oraindik ere gehiago, ez? Trena zer izan den, ez? Herriak eta hiriak eta konektatzeko tresna bat, garraio bide bat. HTA ez da hori. HTA da urruti dauden bi toki konektatuko lituzke behar bada, jende batendako, segurazki, zeren prezioak eta ez dira merkeak, eta guk gure herrietatik abiada handian hori bai, ikusiko genuke pasatzen, gure inguru giroa kaltetuta eta inolako onurarik gabe. Hori da, aipatzen den bertze puntuetako bat, ez? Gainera, HTA dela modelo erabat urbanita bat, hau da, ez? Konektatuko zituen hiri handiak, Madrid eta Iruña kaso, ez, hiriburuak, baino ez du balio, erraten den bezala, eremua bertebratzeko, ez, eremua lotzeko. Eta hemen proposatzen dena da, bertze alternatiba hau, egiazki herriak eta pertsonak elkarren artean konektatzen. Eta zuk aipatuzun oraintxe hiri handiak, Madrid aipatu duzu eta Iruña aipatu duzu. Iruña badena ere bai, ez? Bideragarria da benetan horrelako diru xauketa bat, horrelako diru inbertsio bat, deitu ezagun nahi badute. Iruñarendako, ez da bideragarria, ez da bakarrik trena egitea, gero mantendu behar da. Gero hori zenbatetan jarri beharko lirateke bileteak, eguneko bileteak, hori bideragarria izateko. Eta ez bada horrela bideragarria, diru publikotik atera behar da diru hori dena, ez? Eta nondik kentzen dugu diru hori honetan sartzeko, ez? Zoramena bada, ez du inolako zentzurik, eta ez da guk esaten dugulako gure herri txikietatik eta kaltea besterik ez, kalte evidentea besterik ez dugulako ikusten, ez? Europatik ere ja hasi dira kuestionatzen, hasi dira, bai, ikuste dute
plazoak ez direla betetzen, abiadurak ez direla lortzen, presupuestutako dirutik oso gora joaten direla proiektu guztiak. Eta zalantzan ari dira jartzen, baita Europar Batasunetik ere bai, ez? Diru audientzitik hori esaten dute. Zalantzan jartzen dute proiektua, nik uste dut badela ja momentua berpentsatzeko. Hemen nahiko kaskagorra gara, ez? Fama daukagu behintzat Nafarrok. Ez da kontua, behin tematu ginen honekin eta atera behar dugu bai edo bai, ez? Bada momentuan ikuste dut gelditzeko segundu bat eta esateko, igual okertu ginen, igual egin genuen prebizio bat eta mundua aldatzen da, krisi bat izan genuen ikaragarria 2008an hasita, ematen zuenean ja gora gindoa zela eta beti gora joango gara, COVID-a etorri zen, eta berriz geldialdia, orain gerra daukagu hemen Europan. Eta horrek danak jartzen dut testu inguru bat, ez beti gora dijoan prebizio batean jartzen gaituena, ez? Holako lujo asiatikotarako bagaude, nik uste dut gizarte bezala ezin dugu holakorik permititu, ez? Eta gainera proposatzen dena da, ez? HT-aren kasuan da egitea, erranen dugu, tren berri bat eta bide trazatu erabat berria, eta hemen proposatzen duzuena zuek da moldatzea gaur egungo trazatua, hori da? Hori da, egun dagoen plataforma ferrobiarioan, hor moldaketak egitea, eta tren lehen aipatu duguna, tren soziala, tren publikoa, eta lurraldea konektatuko duena egiteko eta martxan izateko, hori da. Hala ere, hemen ere seguraski badire eztabaidak, nik badakit HT-aren kontrako plataformetan ere egon dela eztabaida guzti honekin alternatiba bat proposatu edo ez, eta badira jende batzuk errandutenak, ez HT-ak ez du behar alternatibarik ere ez, orain badugun trenarekin ongi gaude. Zuek aldiz pentsatzen duzue behar dela horregin tarteko zerbait, moldaketa bat, kontua pixket hobetzeko eta tarteko bide bat aurkitzeko, ez? Hori da, guk eztabaida honetan nik errespetatzen ditut jarrera guztiak eta iritzi guztiak nola ez. Guk pentsatzen dugu, aportazio hau eginda zerbait bideragarria ari garela planteatzen eta egungo egoera hobetuko lukeena, ez? Egun trena aspalditik utzita dago, segurazki, seguro, beste nunbait diru horiek behar dielako, HT-an behar dielako diru guztiak, orduan egungo trena erabat bazterrean utzita dago, ikusten dugu, apeaderoak eta estazioak eta herrietakoak utzita hor daude, baina ja ez dira erabiltzen, eta hor pentsatzen dugu alternatiba honen parte bat dela hori, ez? Horiek berriz balorean jartzea, egin beharreko inbertsioak eginda, egungo trazatuarekin eta daukagun sarearekin zerbitzu on bat emango litzateke. HT-aren aldekoek ere, aldarrikatzen duten bertze gauzetako bat da, Espainiar estatuko errailen neurriaren arazoa, ez? Frantzia eta Espainia konektatzeko errailek badute neurri ezberdina, eta orduan haiek proposatzen dute, HT-arekin hau konponduko zela. Eta erraten dute hori gaur egungo errailekin ezin dela konpondu. Ze alternatiba kasu horretan? Hori da, egungo plataforma erabilita, hori ikerketa honen emaitzen zain, baina pentsatzen dugu egungo errailetan moldaketak eginda hori konponduko litzatekela, eta egungo trenek ere badaukate aukera, egun egiten den gauza da, ez? Iristen da toki antxo de bia edo hori desberdina den batera, trena gelditzen da, aldatzen du berez aldaketatxo bat eginda, trenak segitzen du beste trenbide sare bat zabalera desberdina duen batean, eta hobe izango da beti egungoa aprobetxatzea eta moldaketa txikiak, inbertsio txikiagoekin dagoena aprobetxatzea, eta ez
berria eta zerotik eta kriston inbertsioa egitea baino pentsatzen dut. Horrez gain, David, aldarrikatzen duzuen bertze gauzetako bat, da gainera tren publikoa, ez? Karo, HTA erran duzu izango zen tren bat seguraski eliteen dakoa, zuek proposatzen duzue, jendarte guztiaren dako tren bat, ez? Horrek erran nahi du, nolabait ere, tiketen prezioak duinak, errexak, aksesibleak izan beharko liratezkela, ez? Bai, hori planteatzen dugunean, HTA-aren biletek eduki dezake kosto zuzen bat, ez? Joaten denarendako, erostera joaten denarendako. Baina hori, horrek atzetik behar baldin badu bideragarri edo izateko diru publiko ikaragarria, biletea eskuragarriari zara jartzen, baina diru publikatik diru pila bat ari zara bideratzen horra eta ari zara kentzen beste behar batzuetarako erabiliko zenukena, ez? Pentsatzen dugu, egungo trenaren edo trazatuarekin eta inbertsioak askoz ere txikiagoak izanik, berez askoz bideragarriagoa izango litzatekeela, zalantzarik gabe. Zer da zuek proposatuko duzuenena, ze urrats saiatuko zarete ematen, nola egiten dau, plan bat proposatuko duzue, nola egiten dago? Ez, orain manifestu horretan, orain udaletan eta kontzejuetan eta eztabaidatzen ari garen eta gehienetan aprobatzen ari garen manifestu honetan planteatzen dena, egungo momentuan da diru horiek, lehen aipatu dudan Madrilgo aurrekontutan dauden diru horiek alik eta lasterren gauzatzea partida hori, ikerketa horiek gauzatzeko, egiteko, eta horren arabera planteatuko da zein den bideragarriena edo zein den aukerarik zentzuzkoena edo hori da. Baina momentu honetan horretan gaude. Nahi duguna da nolabaiteko presioa edo ahotsa altxatu esateko, badaude hor dirutxo batzuk, goazen ikerketa hori egitera, zeren ematen du HTA-arena izan da orain arte kuestiona ezinezko eredua, ez? Hori etorri da goitik inposatuta, egin behar zen bai edo bai, alternatibak egongo ez balira bezala. Eta betidanik defendatu izan dira alternatibak eta jende asko ibili da urtetan lanean eta manifestuan esaten dugun beste gauza bada, ez? Onartzen dugula eta nolabait aipatzen dugula eta goraipatzen dugula, ez? Jende guztiak urtetan egindako lan hori guk nahi duguna da, momentu honetan ekarpentxo hori egin eta eztabaida honetan, aportazio hori, ez? Goazen gelditzera momentu bat, berpentsatzera gauden momentu honetan, ez? Ia proiektuak zentzua duen edo ez, goazen diru horiekin ikerketa serio bat egitera eta alternatiba bideragarriagoa daukagun. Hau ez dakit, erreixa izanen den gero egitea, zeren EAen, hemen erranduzu inbertsioan 4% egin dela, baina EAren kasuan inbertsioa zerbait gehiago ja egin da. Ez dakit, zehazki nola proiektatzen den beraien konexioa, baina pentsatzen dut EAeko HTA-ak eragiten duela Nafarrokoan, ez? Han aurreratzen badute handitz, gero hemen HTA-ari ez erratea komplikatuagoa izango da, edo nola da? Ni ez naiz gai hontan adituena, inondik ere, baina han ere 40% edo gutxiago dago gauzatuta, ez? Hango lagunekin hizketan batek komentatzen zian, badira tramo batzuk, oraindik ere hasi gabe eta egin gabe, por supuesto, eta hirietan zero, ez? Badira beste tramo batzuk duela urteak eta urteak eginak daudenak, esaten zuten. Bukatzen zituzten tramo horietan, ixten zuten, segurtasuna jartzen zuten, gero hasi ziren hori kentzen, orain behiak eta daude, berak horrela aipatzen zuen, ez? Orduan, azkenengo tramoa bukatzen dutenerako, gero katenariak, trenbideak, ferrilak eta hori denak jarri behar da ere bai, eta hori
omen da, inbertsioaren, portzentai ikaragarri handia, gauza da plataforma egitea, gero hori dena janztea, eta, gero aparte, mantenimenduak eta hori dena. Orduan, ez dago horren aurreratuta, itxuran bai, ez dugu joaten gara Gipuzko aldera, eta ikuste dituzu zubi horiek, eta hori dena, eta esatuzu, egina dago. Ez dago horren klaro, hori egina dagoenik. Hor, korapilo nahiko dituzte oraindik ere askatzeko, diru asko sartu beharra hori gauzatzeko, eta gero diozuna, Nafarroako tramoarekin lotura, hori iritsiko da, ez da iritsiko, inork ez daki, hor daude alternatiba desberdin batzuk, beraiek planteatzen dituztenak, ez dute hobesten ez bat, ez bestea, ez daukate bat ere klaro, ez? Orduan, igual zalantza horien atzean dagoena da, baton bat hasi dela, kuestionatzen serioski benetan bideragarria den edo ez. Milaka milion xautu dira ja, orain momentu honetan pauso bat atzera botatzea eta oso zaila izan behar da, nik ulertzen dut. Batez ere, David, alderdi batzuendako izango zen konplikatua hori? Segurazki, baina hobe momentu batean atzera egitea duinki eta ez itxu-itxuan aurrera joatea, diru gehiago eta gero eta gehiago ze gastatzea eta horrek elektoralki ez du erredito handirik, David? Bai, eta diru publikoaren xauketak badauka erredito elektoralik. Ez dakit. Nik uste dut, momentu honetan eztabaida inoiz baino, irekiago dagoela, ez? Eta hasi dira altxatzen abots batzuk lehen esan dudan bezala, ez? Europatik Europatik dator dirua, eta Europak esaten badu igual hau berpentsatzeko momentua bada, ez? Pues igual Europak jarri behar digutarea hori, ez? Eta, jartzen bai digute ongi etorria. Eta emango dugu eztabaida termino lasaietan, termino, hori, atseginetan, alba da, ez? Eta iritsiko gara, zerbaitetara, ez dakit, bideragarriagoa gizarte bezala, ez? HTA den eromena baino, itxutxuan jo beharran baino pentsatzen dut, ez dakit. Edozein kasutan, zentroan egongo den edo egon beharko luken eztabaida bat, ez? Horaitzen berriki atera da ere IPCC-aren azkeneko txostena, ez, aldaketa klimatikoren inguruan, eta seinalatzen zen, nola garraio pribatua den arazo nagusietako bat, eta hor garraio publikoan behar dire eman inbertsioak, eta beraz, hau izanen da, seguraski, torkizuneko eztabaida eta oraiko eztabaida nagusietako bat, ez? Nora bideratzen dugu diru publiko eskas hori, beti eskasa dena, zertara bai, zertara ez, zuen proposamena, tren publiko eta sozial horretara. Hori da. David, mil esker handiz, gaur goizean gurekin egoteagatik, ikusiko dugu zertan gelditzen dien plataformaren ekintzak eta aldarriak. Eskerrik asko zuei. Mil esker gaur ere magazinean egoteagatik, bihar gehiago. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.